hasi nintzanean, hemen hasi nintzen. Aurrenengo emakumean pala taliakin, eta hiru bat olau bat urtean ibili nintzen, da gero jendia kanpotaik ikastea beste deporte batzuta, eta hor duen, entera ginean pala egokitu zehola. Hasi nintzen Zarautzen, eta indun urte bete, eta gero bi urte tarteka hemen beste batzuk gine, bai, masisa ginda ibiltzen nintzen, errenteira hasi nintzen juten, da gero urte bat indun ara juten da. Da gero pandemia etorri zen, da pentsan duen, hola ez zio, bai ibiltze igan da, Zumaian inber da egokituko talde bat, eta aipau nintzen hemengo entrenadori aita, eta ba ez, da gero lehen urtetik hemen entrenatzea zapatu goizia. Eta neska gehiago animatuko balia, neskan artean ningo genuko txapelketa bat, eta azkenean berdindu izango litzak gure artean, azkenean indarrarean zekua, eta lehiatu go, baina bueno, zaiatzea eta animatu, nahi duzuna lortuko duzu. Emakumeo mugimenduan.